Qué importante dotarles de <tankilidad> Ze garrantzitsua dan lasaitasuna ematea patxi nola antzeman zen duten bat premia hori ba, zainte kaiote garatzera eraman zizuena. Bau prozesu bat izan da. 2002an bagenekien hauekin nahi genuela, gure logoan lau ikono zeuden eta batek tagoneko erreferentzia egiten ziren pertsonen zaintzari beraien etxeetan 2018an premia askoz ere larriagoa edo ikusi genuen eta ba, enpresa barruan batez bat egin genuen ikusekoea berri, berritu genezaken sektore honetan eta 2019an e, merkaturatu genuen lehenengo bertsioa atoko askok ezagutu zenuten eta azkenik ba bueno 2020an virusa iritsi zen eta hori zela eta askoz gehiago zentratu ginen bigarren bertsioan, ba, erabilgarriago izan zedin, 2008 batean prest izan genuen bigarren bertsio hori, pilotua egin dugu adin berri eta aldundiari esker, eta merkaturatze fasean da, dagoeneko. Guk premi hori antzeman genuen, baino ikusi genuen zertzegoen merkatuan, eta bat zeuden e, soluzio batzuk, ba, ba, beraien lan egiten zutenak, baino arazoak ere bat zeuzkatenak. Irten bideoiek ez dira prediktiboak, erreaktiboak dira, nahi dute, pertso, edo eskatzen dute pertsonek zerbait jartzea gainean, pertsonek konturatu behar dute gainera, zerbait ari zaila pasatzen zerbitzuari dei egiteko, eta horrek eskatzen du, ba, pertsonak zerbait egitea, ekintza bat egitea, eta hori arazo bat da. Bestetik ikusi dugu irtenbide horrek ez dituela, dituela tartean sartzen zenideak, ez? Zenidearen interesa da batik bat eh, maite dutenen bizitza hobetzea. Eh, soluzioiek ez dira digitalak eta ez dute aukerarik ematen ekosistemak e, eraikitzeko inguruan edo datuak azertzeko e, guk. Sanitek IoT proiektua egindugu, emunda amabos familiak parte hartu dute eta gainera nahi izan dugu erakundeek entitateek ere parte hartzea. Batez ere, familiak bilatzen baina ba, bereziki premiak uh, detektatzen eta premia horietan zentratzen, ze premiak oso handiak dira, oso zabalak dira. Entitate horiek oso garrantzitsuak dira gure lurraldean. Kutxabank, Betion, on, e, Foru Aldundiaren e, gizarte zerbitzua, Kudala, andoaingo udala, hemen dagoena, Gipuzkoako farmaceutiko, e, el Casa de Residencia, Ladinberry. E, adinkide eta nori pues dago zuzenduta e irten hau, e e ba beren e etxeetan bakarrik biziren diren pertsonei egoitzetako e, ze ari dira, sistema guen gati galdetzen, eta hainbat, sektoreko hainbat entitateri edo erakunderi. Bueno, la, Zein da, berrikuntza? En, claro, Guk premiak ikusten ditugu, arazoak ikusten ditugu, eta eta pensatzen dugu, nola, e konponduko dugu e... hau orain egiten ari dena da bagailua gailu kopurua handitu eta gailuak askorabili guk nahi duguna da gailu simpleak izatea eta bi vektore bi berrikuntza i e, vektore e, txertatu ditugu e, adimen artifiziala eta a, laguntza virtuala guk ez dugu kamerarik jartzen etxeetan guk jartzen duguna da zentralita bat zentralita horrek biltzen ditu beste gailuetako mezuak kudeatzen e, du adimen artifizialeko algoritmoa eta laguntzaile virtuala etxeko txeko korridorean jartzen dugu sensore bat eta batez ere logela edo gela nagusiko edo zaintza behar duen pertsonaren gelako jarduera kudeatzen e, du E, gero sarreran ere atean jartzen dugu ba ateratzen at, irterak eta sarrerak kudeatzeko eta eh ere jartzen dugu ba ikusteko ze elikadura ohitura dituzten adinekoek sensore horiek oso optimizatuta dute beraz emaitzak ere oso zorrotzak dira gero zen mugikorrean jartzen ditugu identifika e, e, seinale batzuk baina seinale horiek iritsiko zaizkie bakar bakarrik errutina hori hautsi egin behar da horrela zenideak lasaiago daude eta badakiten noiz eman behar dituzten zaintzak hau gauza garrantzitsuak gertatzen direnean gero profesionalentzako tresnak ere ari garagaratzen datu horiek eskura izan ditzaten Baina premiek ez dute ez dituzte bakarrik gailuak eskatzen, zerbitzuak ere eskatzen dituzte, etxeetan koneksioa jarri behar da eta jarri dugu, sistemaren konfigurazio personalizatua egin dugu, instalazioa zarduratzen gara eta biaraztea ere bai, trebakuntza eskaintzen dugu, ba, gailu erabiltzeko, eta esen ere laguntzen diogu laguntza virtuala erabiltzen. Ze, ze adineko pertsona batek ez dio aterako behar duen etekina laguntza edo asistente virtual horri eta horregatik eskaintzen dugu laguntza. Zer eskaintzen digute tresna hauek, ba, arazoi aurrea hartzea e, zen idearen zaintza ere bultzatzen dugu, bakarra de sensazio hori txikitzen dugu, e, laguntzaile virtualari esker eta beste hainbat onura, ez? Abidez, eskaintzen dituzte oroigarriak edo memoria jokoak, ba bakarrik bizi diren pertsona hoientzat oso garrantzitsuak direnak. Beste alde batetik prebentzioari eta automatizazioari esker erakutsi dugu aurrezkiak ere eskaintzen ditugula sistemaren kostuan ba aurrekontu berarekin jende gehiagoren gara iritsi ahal izateko datuak eskaintzen ditugu baita ere azterketarako oso garrantzitsua da hori erakundeentzat ez azterlan horiek ikusi nahi dituzte txosten horiek ikusi nahi dituzte eta plataforma bat ere eskaintzen dugu beste zerbitzu batzuekin eta beste produktu batzuekin integratu daitekeena plataforma hori Orain inigo hori emango diotitza, berak bere esperientzia kontatuko du, nola joan, zer egin duen proiektuan. Bueno, e, eh, eh, Euskara Zingot, bai, uste dut, horok eh, e, rendan Beti zen, zen proiektuan, ez da, ba, lehen da bizi, eh, jatorri izan zen, zen adin berriren eskaera bat, haiekin uh. eh, batera jarduteko proiektu honetan, orduan, lehenengo helburua zen batera garritasuna behiratzea, zelan partekatzen ziren sistema bat eta beste beti zerbitzua, bat jo zeinteken zerbitzua egin batera etxeetan. Hori izan zen, lehen helburua. Bai? E, gero, nahi nuen negi estatu bai zelako iritzea zeukaten erabiltzea guztiek, zelan zenten ziren haiek eta dien familiako bai. E, ero jarduera zelan izan zen, lehen egin genuen izan zen, E, txertatzea zenbat e, zenbat eraitze genukan perfil zehatz batekin perfil arabik genumen nahi nuen lehenengo izateak donoste aldean zirenak e, gaitasun oso eukitzea, autonomia personala oso garrantzi zen hori be bai e, e zen pertsona bai izan behar ziren, profil horretan, egiaztatzeko zela muitzen ziren eta ez. Eta, e, bueno, nola baiteko harreman txiki bat ubitzea, teknologia berriekin ez da. Gero, bai, guk etxeetan, bai, guz, gaur egun, lareun da hori piko detaita presentzia detaita beraz nahi etxeak aukeratzea, holako detaita e, zeukatenak. Beraz, perfil hori behin aukeratuta, hasi ginen e, deiak egiten, identifikatu ba, genuen bos mila eta piko pertsona erabiltzaileak, dei asko egin genuen, haiek e, konbentzitzeko, asaltzeko, zelan zartzaiteken proiektuan eto dana, eta dena, ta, teknologia zertan zertzan Dei guzti hori eta lan guzti hori egin zuen gurekin bat erretorri den leire tamar, kideak, lan ezkerra egin zuen, eta ezkerra nahi, diot, nahi diot emetik. E, bigarren pasoa izan zen batioekin batera, ba, joatea, zitak haman komunea bai, edo zein motatako arazo tekniko esortzen bazan, hori batera, batera itxeko. Eta iritziak zentzu, ja, ziren, alde batetik, e E, erabiltzailen familiarrek oso pozitua ez ziren, oso baikorrak izan ziren, lehen patxik aipatu bezala, haientzat txat, handia da jakitea, bera izan dutako pertsona ondo zentu dagoela, eta teknologi kontrolatzen dugula, bere oiturak eta bere txetik sarrerak eta noiz altzen den den, zelako gauza egiten dagoen, baitura oitura kontrolatzea oso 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 interesgarra izan zen familiako entzat. Eta erabiltzailen txat, hobekuntza puntu bezala aipatu dut, haientzat txat kontrol hori nolabait zentzantzi e, hori moteldu behar dugu Hori lantzear dago eta landuko guz, seguro. Baina bera entzat zentzazio hori bedien zeietarako batetak noiz ateratzen diren etxetik, noiz urteten diren zeiten daren, noiz bon, hori kontrolatzea ezei horren beste guztatzen. Eta gero beste aldeitik, bon, emergentzia kasuan batzutan, haien zate errazagoa dela botoi bat zakatzea, Alexia egin kontaktuan jartzen edo berraite, baina hori hori kontzapuntzuek segurazki batxikoek hobetuko eh, duela metik aurrera. Ay. Bueno, pues eh, eskerrik asko, Inigo, akabo, que me quedo sin tiempo. Emaitzak, eh, bueno, que... e, importanta... adirazle oso garrantzitsu bat da, familias... familien euneko y... berrogei inguruk, y... y... esan eh, dutela, sistemak lagundu diela, ba, gertakari bat, ara, arazo bat, edo anomalia bat detektatzen, produktua merkatu handa, eh, akordioak ditugu daueneko, lehenengo handoa ingo udalarekin eta gure mugetatik kanpo punelabrak udalarekin ere bai, eta enpresekin ere ari gara itzarmenak egiten, merkaturatzen ari gara eh, produktua, hilean euro eskatx baten gati pixka gehiago izan dezakete de sistema etxeetan, Eta roadmapa edo ibilbide horria dagoeneko ezarrita dugu, ze garatu behar dugu, dashboardarekin ari gara, familiek eskatu digute kamera, oso bitxia da. Eta ari gara probatzen beste gailo batzuk, ba pertsonen osasuna kontrolatzeko eta hori da guztia.